Aotxa.info. Iruñerriko emakume ezberdinak elkartzeko espazio bat sortu, ba, gehien bat elkarrekin eztabaidatzeko, hausnartzeko, konspiratzeko, baina aldi berean gozatzeko, ez elkar ezagutzeko, ondo pasatzeko, eta segurtasunezko espazio batean, ez, ba, egon alizateko, ez. Eta bide horretan, ba, gure arteko aliantzak, ez, eta sare horiek, ba, sendotu eta josten joateko. Egun feministan ari gara azken aldian boterearen gaia lantzen, ez, ez da ez berdinak ematen ditugu hemenetan, eta nahi genuen ba, pixkat ere, ez, ba, Iruñera ekarri, eta bueno, ba, gure kideekin ere, eta bide lagunekin ez da bai da bide konpartitu, eta baita ere, ez, individualki eta kolektiboki, ba, prozesu horretan aurrera egin, ez, eta horretarako sortu ditugu taile ezberdinak, alduntze pertsonala eta alduntze kolektiborako, ba, pentsatuak egon direnak, eta metodologia oso anitzeak izan dituztenak. Gu botere feministaren ezaugarrien ingurun jardundu, batez ere azpimarratzen ere boterearena, boteretze prozesuez hitz egiten dugula feminismotik, botereak nolabait gure ustez hiru eragingune, ez, nagusietan identifikatzen alda, bat etxea eta familiari lotutakoa, beste arlo intimoa, ez, autoestimari lotutako arlo guzi hori, eta beste bat gehiago estatua edo publikotasunari lotutako, hor legeak, ideologia, estatu baten sorrera, ez, pixkat, ordu mono, ba, nolabait boteretze prozesu ezberdinek, ematen nahi gala esango nuke Euskal Herrin feminismotik, bai boteretze individual zein kolektiboa, hau da feminismoa praktika politiko gisa eta ideologia gisa ere ba, sustraitzen nahi dela eremu ezberdinetan, eta nolabait ba, lehenengo bi dimentsio hoietan edo ez, aipatu itotenak pos, bai aurrera pauso asko eman ditugula, baina egia da, ba, amildegi bat bai ikusten dela almen politikoa eskuratzeari lotutako boteretze prozesu feministari lotuta, hor erronka handi bat badugula irutzen zaigu feminismotik ba nolabait alduntze politikoa izatea, hau da egitura administratiboari lotutako erabakietan parte hartzeko espazioetan gure iritzi eta hitza kontutan hartu dadila, azken baten nolabait gobernatzeko, ez? Ikuspegi feminista batetik ba hor erronka handi badugula, eta hortarako aipatzen genuena zen ba lidergo feminista garrantzitsu bat eta indartsu eta osasuntsu bat sortzea ezinbestekoa dela. Azkenekoa bai aipatuko nuke ba osatze prozesuari lotutakoa, hau da kontziente izan behar du gure gorputzetan ba, zapalkuntza ezberdinek zauritu gatuela, orbandu gatuela, bai klase zapalkuntzari lotuta, bai gatazka politiko armatuari, zein patriarkatuaren nolabait gure gorputzetan eragina izan dutela, eta hori osatze prozesu bat ezinbestekoa dugula, ba, nolabait ba, zapalkuntza sistema ezberdinetatik sendatzeko, eta ba, benetan despatriarkalizazio bat emateko gure bizitzena eta gure errealitatearena. Aotxa.info.